Beno, arratsaldeon, Lourdes Otermin gurekin, berriz ere. Duela, 15 egun, zengo da? Bi esposizia 12 urte bitartekoen akompainamentuaz mintzaten ezutzen. Eta usten, nera behin, aurten gaur. Nera behin txanda dugu, nik uste esperientzia handiko emakume badela, eremu desberdinetan, adin desberdinetan lan asko egin duna. Bera, placer bat. Lourdes, gure azken, etxerako. Eskerrik asko. Bueno, a ver, batzuk lenguan egun zinatenak, eta ezagutzen duzen ere diskursoan, hasiko nintzateke, esan ez, aurrera, gurasoen funtzioak zentzu dira. Gero, nerabeen ezaugarriak, eta gero, guraso bezala zer, guraso bezala eta heldu bezala, ez bakarrik, esan bete, irakastak ere bat zaudete. Hau baliagarria da. Nik esango nuke helduentzat. Gero guraso bezala ardurak gehiago daukazue, baina irakaslek ere helduek ikusten garrantzia handia daukagula nerabeen garapenean. Eta nola lagundu prozesu hori pasatzen. Izutu egiten gara batzutan, nerabe zara etortzen dena ez da gertatuko den. Beira, hau prozesu bat, ez da bat batean agertzen horrela, baizik eta oinarriak oso importanteak dira. Nola izan den ordu arte garapena, joango da nerabe bat garatzen edo zer. Bueno, aurreneko gauza, esan dut, gurasoen funtzioak. Gurasoen funtzioak dira nahitate mentala eustea, pentsatzea, maitasuna garatzea eta itxaropena sortzea. Hauek dira gurasoen funtzioak. Baina baita ere, helduen irakaslenak, ez baditugu kontuan hartzen, ume bat, nerabe bat, etortzen baren bada, goipen eta horrela. Eta ez badugu, ez bagara adi egoten, bera nomaitetik aterako du bere nahi gabe hori. Orduan, horrelako norbait, etxean edo eskolan, ikastolan, ikusten badugu, pertsona bat ez dagoela ondo, zertan nabaritzen zaio ez dagoela ondo, nahi gabe mentala daukanean, egongo da, edo lehiora begira, edo prostoka, edo klasean lertzen, edo hori eskola, ikastolan. Etxean egongo da, hori momentu enten oso ezaguna dugu ez, bere logela esatuko da, bere mobiliarekin, eta utzen oso bakean, eta ez dakit zer dakit. Orduan, hor bakarrik, hor sintoma edo, jarrera hortan bakarrik endutzen bagara, eta horra joaten bagara, ez ka orain eskolako lanak egin behar dituzuz, dakit zer, akabo. Horrez dago hau ezagine. Horrela, nerabe bat dagoenean, modu hortara hartu egin behar dugu, eta esan, ez da gertatzen zaizu. Bakizu, pentsamentuak ez dira ikusten, baina zer gertatzen zaizu. Utzin uzukea, zu badakizu, momentu batean, nahi bat duzu itzegin gertatzen zaizun hortaz, edo dauzkazun pentsamentuetaz, ni presnago zuri entzuteko. Eta gero, claro, hori da, zer izango litzateke? Hori izango litzateke dagoen egoera hori, arazo hori, edo egoera hori, hartu eta saiatu, konpontzen. Zuk jartzen duzu bidea konpontzeko. Gero beste modu bat izanitike batzutan, ez da ezer hori, nerabe hau txolo batzuk dira ez dakit zer, rebele batzuk eta ezakite zer bizitzak da, hori izango litzateke begiak izteko moduak. Eta horrela, ez goa zinora, ez diogu laguntzen. Eta beste modu bat izango litzateke hori dira nerabei, espainetik ez, ikusten duzuela, errealitateakin egoteak koste egiten zaiola, eta orduan jaten dela, bere mundura, jokuekin, momentu honetan, PlayStationekin, begira ez batzuk, nek argitutara egitzen ez. Eukin un paziente bat, bandela 3 urte horrela, 3 ogeratzen zela egunero, jolasten egoten zelako, errek, ez dakit zerbak izan, ordu bietan eta gero, urrengo gunean ez zen institutu
eskolara joaten. Imposible. Baina orduan ere hor dago, ez bagaude gu hor etxean, eta ez badiegu eusten gauza gertatzen dira. Esaten dutenean ez ditugula eusten, bueno, nazakizuet, baina nik esan duzunik, zine zalean ez. Eta oso eskertuta nago zineko zuzendariekin, esplikatzen digutelako, zenetan, bisualki, funtzionamentu mentala. Eta zer gertatzen den, modu batea edo bestea funtzionatzen badugu. Horein, bengoan, eta ikusi nun, kendo atxena, sorri miseritu. Eta hemen ikusten da, guraso batzuk ikusten dira, jotake lanean, oso langileak. Baina, lan egiteko moduak dira eromenak, lo siento. Nik horrekin ezin dut. Oso gaizki tratatuak, gehien bat gizona, oso gaizki tratatua sentitzen zen, presiuzuarezkoakin beti objetiboak betetzen dagera. Eta orduan, 14 orduen egin ondoren, etxera etortzen zenean, ez daukan gaitasunik, bueno, itxarrekin etortzen zen, ez daukan gaitasunik entzuteko eta momentu batean biak, zelan remazteko loseko gelditzen dira telebista aurrean, ez? Hor ikusten da zen ekia. Claro, nekin horrekin, ez ditugu gure umeak behar denen bezala zaindu. Eta hor ikusten da, zenean erabe bat zen, 16 urtekoa da, eta orbitatik atera egiten da. Azten da eskolara eskoaten, lapurretan, grafitiak egiten, horrela. Eta motil majoa zen, baina, klaro, hori gertatzen zen, etxera joan eta ez egoera inor. Komunikatzen ziren telefono bidez, haizu neskatoa, 11 urteko neskatoa, haizu alako, frigorifikan gabozak izerrak ezer, eta berotuta ja, a distantzia. Ordu, klaro, ikusten duzu nola, joaten den familia hori, hauste. Eta, bueno, oso gogorra da, oso reala da. Eta ordu, hori lotuta, gurasoen funtzioarekin, egoera hortan nola nik esan dituten gauzak, esan ez. Nagabe mentala eutxi, gero, pentsatu. Mentatu eta itxaropena sortu. Lanera joaten bazara, oso azarra eta gainera etortzen bazara lanetik, gaizki, nola adieraziko digozue unbein, edo izatea dela norberaren burutaz arduratzea eta hortarako lan egin behar dugula. Beste bezin dugula gure burua zaindu eta ez jateko eta dena, hiru dugu eta hori da, helduen mundura sartzen eranean. Eta orain hor daude, eta guk ez badiogu adierazten interesantea dela, merezi dula bizitzea mundu hontan, orduan, zango dute zertarako, eta bakigu gertatzen den, batzutan edarezaroan, gune batzuk ez diote zentzurik bilatzen bizitzari, eta ideia suizidak eukitzen dituzte. Eta, bueno, nera bezaroan, hau askotan gertatzen da. Badakigu, entzun izango ditugu kasuak Euskal Herrian, nola, mutilak, neskak ere bat, egin bat, mutilak ez, suizidatzen direla da. Lotuta dago, etxipienarekin, ze zentzu dauta, hemen egotea, esaten dut, ospa. Nera bezaroan, ideia suizidakin, fantasiatu egiten da. Zakit zuei hori gertatu zitzen zuen denbora. Fantasiatu egiten duzu, imaginatu egiten duzu baita ere, nola izango den zure enpierroa, zure elizkizuna, eta horrela, imaginatu egiten duzu, baita ere, dago como un cierto regodeo. Gero, egia da, oso kartatzen direnean gauzaiek oso gogorra direla. Baina, kontuan behar dugu, gure nerabeen buruan, hori ibili dutekela. Nik asko, nik lanean nerabeen, eta ez bakarrik nerabeen,
goi bere edo depresio inguruan dabiltzara, beti galdetzen dut. Ideia suizidak badazkazu. Eta hori, ez ditun galdetzen. Eta horrein galdetzen dut, guen dela, lau urte, nire lagun baten semea suizidatu ez. Eta orduan, esan, eta justu gainera, handikan gutxira, Londresan joan nintzen, eta metrotan zegoen, nola zen, el suicidio mata a los jóvenes. Habla sobre el suicidio. Ez tema tabu. Horregako zera esatzen zuen. Eta orduan, momentu hartan, dena, jende guztia zegoen, ez gertatzen da. Eta orduzkeoz, beti galdetzen dut. Eta egia da, guantara gutxi, muda honetan, lanean ari nintzen, familia, beranduta zeuden, eta zeuden ama eta hiru alabak etxean, gunean, eta galdetu ginen, neska batek esan zuen batek esan duen horrek, eta galdetu ginen, ideia suizidak dituzu, izan, momentu hortan, egun hartan aita etorri zen, eta izan zen, isiltasun bat, baina horietakoak horrela, eta horrek gero eta esan zuen, bai, dukide ikertu. Hemen etzen dut neska bat zena, hori esan zuen. Baina horrelako zer gertatzen da, batzutan iritzen zego, hori egitzerik egon gara ez da. Ja ikusten ditugu gure umeak, adik honetan, ondiak, eta batzutan, hartzen dutenean altura, izan dituzke, normala da, eta hori, iruditzen zaigu, jazta, ondiak direla eta gure lanak bukatu direla. Eta justu da, oso etapa garrantzitsua garapenean. Hau, bera, beste aldetik oso importantea da, nera bezala, gelditu bat zaizkigu, gauza batzuk elaboratu gabe, gauzaroan, ari kontan, elaboratu ditzakegu edo okertu, ez baditugu aintzat hartzen. Jarretuz pixka bat beste funtzioiekin, esango nuke ze importantea den pentsatzea, esaten badiozu zure agabari edo semari bida, barkatu, baina alako porroztoak egiten dituzu, alako erantzunak ematen dituzu, honekin ulertzen dutela da, baina zure barruan, baina ez da dela eta zuk esplikatu beharko zen egak ez, lehen esan dutelako, pentsamentu gaizik ikusten, ez dakit, gertatzen zen den. Bueno, igual, eta zui zerbait iruditzen esan zuen, pentsatzen duzuen hori, esan, agian hau gertatzen zaizu, edo agian hau, agian honetan ze arazoak izaten dira. Claro, etxetan, etxekoen gandik urrundu egiten dira, normala, hori tokatzen dirako. Ez zuen, pentsatzen badu zuen, orain oso nak, baina oso karria dago ez, amade urtekin, bere etxera pasatzen dira. Nik uste, pentsatu izan dut, hau interesantea da, nola, gizarteak ere markatu dituen, beste momentu batean zaudera, amasei urtekin beste momentu batean, ez? Nik uste, horrelako rituak edo, ritualak honak direla ez markatzeko, beste momentu batean zaude. Eta justu, bebe atxera joaten direnean, orain dik 12 urtekin, ez dira, gehiagik ateratzen, gamunekin, batzutan bai, beste batzutan ez. Baina hor, niri iruditzen zait, hirugarrengo mailan edo jazten direla kuadriak sendotzen. Eta, hor, sartzerik balimane bate interesantea da, taldeak emango diolako babesa mundura ateratzeko. Beste pauso bat eman behar da, mundura ateratzeko eta ligatzea zara joango bakarrik. Eta taldea behar duzu ligatzeko. Eta, claro, orain godiak ligatzen da, baina behar da taldea. Begira, mobiliak izan arren, gizakia da elemento de grupo. Hau,
garatzen gara harremanean. Eta ez da daukagu harremana gaizkidiko gara. Ez geralako ondo garatuko. Orduan, pentsatzea zer gertatzen zaio, uste, eta baina horrela hartu eta saiatu hori itzen dute. Bai esango digutela, pena bat zera, utzen otzu bakean, eta bat, baina ez gaizki hartu. Hau oso importante da, guk zer egiten dugun horrekin. Eta importantena da, gu ezin zutzea. Eta batzutan esaten da, zer respeto falta, zera ezki tratatzen hau. Bai, ezki tratatu, bazaitu. Baina nik beti galdetzen dut, eta zure tratatzen duzu zure semea dara. Claro, ezki tratatzen baditugu, ateak irikitzen diozki dugu, guri gero ezki tratatzeko, lo siento mucho. Momentu batean tontua deitzen badiogu, edo zakizer, niko batzen naiz, nintzenen erotxute jau. Nik aurreko aldin entzunean, aita batek bere esmeari deitzen zuela gilipollas. Eta nik horitzen nitko bazen, Jose izazte dute dituziko. Eta nire nik horitzen, horrela, bino gero mutikoak, edo zini deitzen zuen gilipollas. Normala, gurasoak izaten dutena, adindorta, balin bada, dena ondo dago, ordu, nik ere erabiliko ditu hori pentsatuz ondo dagoela. Eta nerabe zaroan ere berdin gertatzen da. Guk ez baditugu ondo tratatzen gure semeak, beraiek ere gaizki tratatu dituzte. Eta, batzutan, bakizuen nora idu ditzirik nerabe bat, edo gurase aitarekin gehien bat edo ama ere jipoitzea, hori momentuetan ematen da. Baina hori nik uste gero laututa dagoela, ez delako momentu enten zaintzen diferentzia generazionala. Hor zerbait gertatzen zaigu edu hori. Nola, nahi dugun gure batzutan gertatzen, nahi dugula gure semea alabeen laguna izan. Osinto. Gu beti gurasoak izango gara. Lagunak kanpoan hartutuko ditu eta berak lan egin beharko du bere lagunak aurkitzeko. Baina guk, osinto. Gurasok hemen egon behar dugu, eta gure semeak hemenak behian. Eta, hortareko daudez gurasoak pentsatzeko, zer den egokina bere mentzat, eta hori azaldu den zaie. Baina, ez ezin dugu izan laguna, gehiago gara. Gara gurasoak, zain egin behar ditugu, pentsatu egin behar dugu. Itxarrakena sortu behar dugu bere jengan, ez? Claro, ez da dugu hori lantzen, lehen esan dizu, zer bertaintzeken, ez? Orduan, horiek izango eta maitasuna, maitasuna ez, denok esatzen dugu, nik nire umeak asko maite ditut, nola, baita ere korrotatu egiten ditugu, batzutan, zer esaten dugu, ume hau, nola bitariko duken, edo batzutan, etxetekan kanpo ere, gauzak aizki daudenean ere, etxetekan kanpo bidatzen dira umeak. Hori zer da, hori korrotu izan printzateke. Eta esan dezakegu, jo le quiero mucho, sí. A ver, zertan oinarritzen za, esateko asko ditu duzula. Gardeni, asko gustatzen zait, oso bari egarri egiten zait, pentsatzea zer den elaktiboso. Da, entzutean, aurrera, disponibilidadea. Entzutean. Rekonozitzea persona bat, dela, desberdina, nigandik desberdina. Balidatu. Balidatze horik ezer, gure semea bat batzutan, esaten dizkigun, gauza batzuk, esaten duzula, joe. Ze erantzun hona eman duten edo, ze esplikazio hona eman duten. Orduan, gauza horiek, nik uste, baloratu behar dizkegula eta esan, jo, bakizu. Eukituzun erantzun hori zaitela. Oso interesante egin zaitela. Orduan, horrek, baita ere, indarra emango dio, seguridadea baita ere emango dio, pensatzen jarraitzeko eta esatea, nire guraske interesante egin zaitela, orduan, mendikan jarraituko dut, eta ausartuko da, bere pensamentoak ere gehiago adierazten. Gero, eta errespetoa, postoiek izango lirateke.
disponibilitatea, entzutea, rekonozitzea, validatzea eta errespetua. Batzutan, horrela nahi degunean, baloratu, nik nire umea maite dut, nik uste eta hori egiten badugu, ikus dezakegula, hauntan bai, hauntan ez, eta irabazten badu, perfekzioa ez da existentzen, beten jainek, aspaldien esan zuen nahi padres perfektos. Hortik enakiatu behar du. Eta, idazle batek, egoinikotek, esaten du. La madre es suficientemente buena, ez du esaten perfecta, suficientemente buena. Orduan, elementu horiekin, nik uste baloratu dezakegula eta gure alderdia ere ikusi, harreman horretan. Denbora guztian, harreman zen ari garelako nerabe batekin. Gero, nik uste importantea dela, pentsatzea, hau izango jateke gurasoen aldetikan. Claro, hemen beste alderdi bat dago, eta dela nerabea. Gogoratzen zarete zuek hasi zinatenean, hasi zitzaizunean gorputza aldatzen. Joder, eta mutile, zuen zakila, mutitzen di joala, hiliak deitu egiten zaizkizuela, goratzen zarete. Ez da erresa hori, ikustea, nola, eta gero, gorputza iguala onditzen eta gotxastak nola, hori ez da erresa, hori dena eustea. Eta, klaro, adineantan gertatzen dira gauzaiek, aldaketa, gorputzaren aldaketa izugarrizkoa da adineantan. Eta hori eustea, ez da erresa. Así que, ezin dugu, hau aztu. Gorputzak zenbat lan maiten digu. Eskak, kobratzen zarete, zenbat denbora pasatzen zen duten eta nik ere bat, izpegi horrean, ikusten ez dakizar, hilea, denbora guztian, eta, kintik zelanak ematen, edo gutxikit izan nulako, edo gehiagin izan nulako, horrek lanak ematen zigur, nire denbora, miniokin ez dakit horrein, gure denbora, eta mutileak berdin, oso ezki pasatzen da. Momentu hortan gorputzak garrantzia handia daukalako. Esaten da, hormonas, las hormonas también, pero aquí es como, nola hartzen deten nire gorputzaren garapen hori, eta nola eusten joan nire aldaketa hori. Eta horrek, batzutan, itxusiak ikusten gara, bestuko bat, guapoa, aldaketa horiekin, beti esaten da, nerabeak, mutileak momentu askotan ere nahiko itxusiak egiten dira. Eta neskak, baitare, ranokin eta zakizerrak izan, itxusiak ikusten gara. Hori ezin da ukatu, ezin da izan, ezin txolak heliak, ez. Oso importantea da. Eta hortarako, nek esan benizueke, joatuko zuen nerabe zarela. Eta pentsatzeko eta ni, adini honetan nola funtzionatzen nuen. Eta zer sentitzen nuen, eta zakitzen. Horrela, hobeto gu, lertuko ditugulako gure umeak. Bera, nerabe zaro, etapak, gizartea joan, izugarrizko abiduria. Nien nago, esan ez, hau, egora honek nora eramango gaitu. Eromena da. Baina, izatearen garapena oso motela da. Ez gara beste aldatzen. Guk ez, nik bizitu nuen nerabe zaroa. Eta zuk bizitu duzuena, eta zuen uneak bizitzen ere dira, funtzionan, emozionalki antzeko parezu dira. Ez dagoen beste desberdintasunik. Horain aldatzen dena da, honek dena dakila. Eta horrek dakakina, hau da esan edeko bila. Baina bestela, emozionalki antzeko parezu dira. Neskak ez nautela onartzen. Ez dutela beraien taldeen likitzen ni hor sartzeko. Eta mutileak, batzutan, eta ere arazak edukitzen dituzte, eta zaila gustatzen futbola izan izan. Horri ere, zaintasunak edukitzen dituzte taldean sartzeko. Arau batzuk daudelako, eta mutilean arauak entzunak izaten dira kirolaren inguruan. Kirola gustatzen bat zailo mutil bat joango da. Baina ez zailo gustatzen, zaintasunak edukitzen ditu. Beste gauza batzuk gustatzen bat zaizkio, bidez,
bueno, musika ere bai, musika egintzunei gustatzen zaie, jartzen dira hor eta musika entzuten. Bai, gazi egin zira. Barcelonan berritxarrak azkeneko, gizon hori joazen gira egiten eta kontzertu bat ematen bostiraia Barcelona. Eta, nire alaban bizi da, eta joan ziren, eta galdetu nezen moz, apoteosiko zantzen, oso ondo. Baina, izan zen, izan zen, beregek agur esaten diote etapa hori, eta niri ere, hortareko zerbitku zidan, nire gaztetxoen abestigei agur esateko denak nekizkin. Azkeneko hauek ez esan zen, azkenekoak ez nekizkin. Azkenikoak denak nekizkin eta hori, agur bezala esan nien nire abesti motailei. Zoa ez gustatu zitzaela. Nola, esan, ¿qué pasa? Doloa. Esan, begira. Doloa, zenbat dolo egin behar dira bizitzaren zehar. Eta horrein, nerabeak, zene doloa egin behar dute. Orain arte, zentzuk ziren arduradura beraien, zentzuk hartzen zituzten erabakiak, etxea, gurasoak. Eta beraiek usten zuten dira, erabakiko dute, gurasoak ezakite. Orain ja, esaten dugu, pentsatu abezer egin dezakezun, abezer, eta esaten dugu, ez zure ardura da. Claro, hori ez bada landu aurretik arduranena oso zaila da, bat batean agertzea, ez hori prozeso bat da. Eta, guraso, hemen, esaten zen duten, gurasoak eskatu nahi dute nola motibatu ikasteko gure umeak. Nik beti esaten dut, zer ikusi hori ikasi. Gurasoak, jarrera ona bale badaukagu lanarekin, gure bizitzan, kulturak, toki bat bali badauka, gure umeak ere hortekan joango dira. Agian, nera bezalan ere esan dezake, nire gurasoak horrelako dira, eta nire juizu kontrakoa egingo du. Batzutan, inposatzen bazaien zerbait, orduan bai esango dutela, egikete den. Baina, ze importantea den hitz egitea, eta beraiek joatea erabakik hartzea. Klaro, esoten duz bai, baina ez badute eskolan lan egiten, errepikatzeko arrisko dakate edo, bai, egia da. Baina, nik beti esaten dut, batzutan konturatu den behar dute, nerabeak, ez badute lan egiten zer eta egiten. Eta batzutan, ez dakit ze esperientzia dago zuek, baina batzutan, ez bat duzu lan egiten eta ikusten baduzu, ez duzuna, gandiku, hor bai lagundu behar zaiera pentsatzen zer dela eta. Zer dela eta ez duzun gainditu. Baina hortara iritsu egin lehenago, ikusten, kurso zeak ere ikusten joaten dela. Orduan, orain etorriko dira, etxeko notak ez, etxera. Orduan, oso importantea da, termometro bat delako notak. Ikusteko, berari orain tokatzen zaion, hori egitea, gaiten aurre egiteko bere eginkizunei. Hau oso importantea da. Ez bat ahan, suspenso asko eta behiturako edo asko edo gutxi, galdetu egin behar zaila. Zer gaitu iruditzen zaizu maitza hauek ekarri dituzuna. Esango du ez dut dago lanik egin, edo posta jola oso ikasten ditu da gauzadiak ez zaizkiterak interesatzen. Orduan, ez da dut lan egin, orduan zer iruditzen zaizu egin dezakezula. Lana, besterik ez, egizu zer egin behar duzu. Claro, ze otxura dauzkagu gurasoak momentuetan, ze gortzeko otxurak. Mobiliakin, europegia pasatzen duzu, eta konfiskatu egingo dizu mobilia. Claro, hau faena bada, zergatik, mobilian nerabeak dena bakotekako, bizitza hor bakotek. Orduan, hori kentzea da, eta zuek gazteak zarete, eta zuek ere asko erabeliko duzu mobilia. Nik ikusten zena kalean, hori da, ni arritutan nago, edo zen momentutan, jende guztia mobiliarekin. Birudi ezin dela egon, zer gertatzen zaigun, ez? Birudi ezin dela egon,
horrela, lasai, pentsatzen, edo aspertzen. Ez, egon guztiak egon behar dugu konektatuak. Baina konektatuak zeinekin, zaten horrekin. Ez du, eta egunetik egonea, gutxi golkatzen gara hitz egiteko. Gaur justu, da guarden, hori, saio batean, atargo eta bi urte dazka, proziotuta dago, eta horrela, eta hori, beste harreman batzuk agertzen dira hor, eta berak esan zidan, biak esan zidan oso gaizki zagoen, eta horrela, esan zidan, nahiz bat duzu, hau eza, goxapean hitz egiteko, nahiz bat duzu iguratuko naiz eta itzenko dugu, eta berak, ez. Claro, hemen pikar edozen gauza esaten da. Baina gero, aurre izagre hitz egiteko, eta gero, bakoitzak dazkan edabetaz, eta arazetaz hitz egiteko, kosta egitea zaigu. Hori, helduen mundua, orduan, guri gogorra egiten bazaigu, hitz egitea, zer, nola, eta bikotearekin, horrela, zer ere espero dugu. Gure nerabek, zer ere, non hitz egingo dute etxean. Gainera, adin honetan ere, gauza batzuk ikuste asko zaindu behar direla, arauak dira, arauak edo mugak, ez? Hori, orain arte, gurasoak esaten zuten zertzen onera unearentzat, eta hori egiten da. Baina erabekin, eskema hori ez du gehiagin balio. Arauak negozioak egin behar dira. Beti, orain datoz eguarrek, ezkerreko guna, beti, gure nerabeak nahi dute, Jesus, festa handiak egiten da, normalki ez, eta nahi dute atera. Eskatuko dizue, amairu urtekoak ere jazten dira esaten, eta nik atera egin dut. Orduan, hori nola kudeatu. Zentzaile, ikusi egin behar da, zelako nolako diran zuen umeak, beti hori kontuenak behar da. Batzuk, amairu zarrakoak, dazkatelak eta horrela, aifesago ateratzen dira, etxetekan beste batzuk, oraindik, 14 urte arte ez dira, ez dut eskatzen. 15 urte arte, beste batzuk bere agazten dira. Orduan, hori nola egin. Zuen irutzen bazaizue, edo, ordu tegi batekin guzti egin bat zaila ikusi, horrela da, edo ikusten baduzue ez dela ona beraren zat, hori esan bat zaila begira, zuk nahi duzu atera, baina guk, beti guk, gurasoak, guk pensatzen dugu ez dela ona zuretzat hori, eta etxak behi bako duzu orainkoz. Orain nik pensatzen dugu, ez dagoezula, behar den gaitasuna, egoera hori aguantatzeko. Así que, orainkoz etxan bilko zara. Berritxe harrapatu dezake, hoxe, dino zer. Txikitan ez zenuten aguantatzen unearen kasketak. Zuek horrela, gire hondan eta nigar batean, eta hemen nago, ez zaude bakarrik. Baina, bakizu, hori ez zindela. Esan dizut, zerbaitik esan dizut, ez zindela, aguantatu den beharko duzu, eta zuek hori da. Ikusteten, gure nerabeak hori eskatzen digutela. Neurtu egiten digute, zelako resistenzia daukago. Benetan, esaten dugun hori, benetan esaten dugun, edo da, okorritu zaigulako. Hori oso importantea da. Orduan, hori beraiek nabaritzen badute, zentzua daukala, zuk esaten duzuena. Eta ez duzuela gore maite, horra izan arren, ume hauek, azkenean, bere ona den hori, eta gurasoak esaten diotena, ona dela, egingo du. Nik horrela pensatzen dut. Baina, hortarako nabaritu behar dute hor zaudela, disponibilidad daukazula, entzule egiten duzula, rekonozitu, validatu, eta maite duzula. Hori oso importante da. Gero, baita ere, entzule izan dut nik lanean, banuke, bendola urteak. Neska bat, etorri zenean, uste, bosgarrenean zegoela, bero, DBH gozoan pasatzen. Eta, ekarri zuten, esan ez,
prepubertzen, indartsua zen neskaura. Bizkorra zen, oso bizkorra, eta oso indartsua. Eta orduan, etxea jartzen zuen ipurdizkora. Eta gurasoak ezin zuten neska honekin. Eta orduan, etorri zen, eta nik ulertu nuen, neska hau, ez zegoela pesatzen zuten erotua zegoela. Batzutan, hori arteak izte ezin zuen ez dakit nola, edo ostikoka, horrela, eta edo zen gauza esaten ziren gurasoei, jo puta, bueno, de todo. Eta gurasoek ezin zuten egoera horrek. Kari zuten eta nik nabarik ikusi nuen, hau zera etxeko salona. Berak, denuziatu betzen zula etxeko giroa. Eta, klaro, amak edan egiten zuen. Gurasoek ez zikiten etxean egoten. Nik kalean ikusten dituen, edo zer momentutan, horrela, edo poteatzen, edo bizkiak zituzten, bilaga. Eta alabak etxea. Nik alaro bat, esan egitezean, eskak. Eta egun batean, zigortuta zeuden. Ez zeuden momentuatan zigortuta. Azte nagusia, edo hortekan zegoen asuntoa. Eta hori, gurasoak entera egin ziren gauetan. Eta esan ziren neska hauei, 10:00 etxera joateko, eta etxera. Eta hori, etxera joan ziren 10:00, ikuzien gurasoei etxeak gaude, eta berriro ospa egin zuten. Kalera. Eta horrek egunean, zijoazten udalekuta. Eta orduan, gero, kalean non ikusten dituzten alaba hauek, guraso hauek. Hori armatu zela dedimos. Ez zirela joan udalekuta, ez dakiz zerbak ez zerbak. Zuarezkoa, gainera, gaiak emintzen egin gurasotik. Karo, zuek joerlara jote zarete. Eta eskatzen diozue, 11-12 urteko neskei, etxera joateko eta han egoteko. Hori, nola ulertzen duzu? Claro, nola eskatzen duzaioko zerbait zure, zuke ez bat duzu egite. Oso importantea da, etxean presentzia egotea. Nik beti esaten dut, gure umeak etxe betortzen direnean, parrandatik, gure esok beti etxean egon behar dugu. Zergatik? Etorria zara, etorri naiz. Ikusteko nola datozen, arrela egiteko, hori oso importantea da. Eta batzutan, esaten dugu, hundiak dira, total, bat? Ez. Nerabeak badirudi, momentu batzutan, oso hundiak direla, eta ikusten duzu beste batzutan, ume batzuk dira. Hor dago, ez denbora guztien gaude, nerabe zaroan, ezin esan agur gure hautzaroari. Eta orduan, agertu egiten dizkigu elementu egin. Kabe beste batzutan, eba dirudi, gerala, san diosak, diro erabiltzen dugu, gero, zer ikusten gurasoak edo dituak bizi direla, oso ondo, diru pila daukate, ofin bera egintzat. Gero, nahi duten egiten dute, nahi duten edaten dute, harrema asesorak dauzkate, eta zergatik anez. Eta orduan, hortik anezten da, kuriosidadea ere hor dago, eta orduan, harrema asesorak ere, orain gainera oso goizazten dira. Orduan, zer egin harrema asesorekin, ez? Claro, batzutan, harrema asesorak egin ondoren, gero, etortzen dira etxera, eta igual, gure ondoan eseritzen dira, ama bat, bezarkatu nauzu. Zergatik, gehien izan delako beraientzat esperientzia hori, eta orduan izutu egiten dira, behar dute, amaren edo gehien bat amari eskatzen dira bezarkara, ez? Orduan, hori nik uste hartu behar dela, guk ere, berdin egin dugu, hausartu ginean ere harrema asesorak esaten dut hausartu, ez delako erresa. Iruditzen zaigu, hori ez, baina, ez da erresa harrema asesorak erkitzea eta esatea, eta hau da, hau zen, eta zer da, hain beste gora ipatzen den zerbait, ez? Harrema asesorak, zer dira? Gero gainera, orain, bideo horiekin edo, mobilian, daukate,
harreman sexual mota bat, ez? Eta, iruditzen zaie hori dela, harreman sexuala. Eta, hori, izalitike, modu bat, baina normalki harremantzeko, eta guk esaten dugunean, harreman sexualak beharrezkoa direla, eta gaitira, Andreak izenak harreman sexualak ekitzerakoan aberastu egiten direla, eta horrela, hobeto sentin arazten zaituela, guk diskurso horrekin joaten bagara, eta gero, pornografia ikusten badute, hor ez bako loturarik. Eta guk ere, harreman sexualak, harreman sexualak ez ditu umen horren, privat, hori intimoa delako. Baina, gurasoen, irutzen zaie batzuei, nerabe batzuei gurasoak ez dauzkatela harreman sexualak, baina baita ere ez da esan behar ezakit, intimoa delako hori. Gero, egora batzuk pribatok izan itezkera hitz egitea, etortzen balitea, esan ez, neska batekin hasi dela, mutil bati, esan bako zaio, baina neska jarrela, adine honetan ere flegela gesten zaie, neske, eta mutiei eiakulazioak, hori dena ezin dugu ukatu, hori dene gertatzen zaigu, eta gertatu zaigu. Orduan, hori kontuan hartu behar dugu. Nola bizitu genuen neskak adibidez, nola bizitu genuen trebea. Batzudan, esaltan dute, ez nire amari konpresak ikusten dizkion. Hori dira bakoitzaren asuntoa, baina ere niretzat oso gauza intimoa da, errebela ere. Baina horretaz hitzen diteke, ez da ikusi behar, neko ez dut uste. Baina hitzeri. Zuretzat, eta nabiltzen diogunean, titiak eta horrela, aurrekatu dizakegu. Eta horrela jakiten dute, normalki. Baina nik uste oso ona dela hitzegitea. Gorputza garatzen dijoa, orduan horrek izan nahi du, regla eukidezakezula, edozein momentutan, eta orduan hortaz hitzegitea, eta zertarako den, eta gauza badela regla eukitzea, eta beste gauza badela garatu egin bargula gorputza umeak izan arte. Hori beste prozeso bat dela. Baina, harreman sexualak epitzen badira, kontua hartu gabe, kontu zibili gabe, goatzen naiz, aspaldean ginekologo batek esaten zuela. Si se tienen relaciones sexuales, lo normal es quedarse preñada. Esaten zu, punto. Claro, hortaz eta dugu hitz egite, ikuste badugu, norbaitekin daginela, edo bestela ukitzen dituz harreman sexualak, nik hori entzuten den bulegoan, batzuk arrailo mala urtetik harreman sexualak penetrazio. Baina, orduan hortaz hitzen dela. Ezin ditugu begiak itxi. Ikusten badugu gure alaba, gure semea, nahiko horrela dela, gantzatua, hitzekin bada. Eta mutilekin, esan, zer erkaritike. Eta behin alengoan, hori irakurtzen, prestatzen gauza hori, eta irakurtzen duen, zer importantea den semealerekin hitz egitea, ze ganiztiaren ume bat aurrera ateratzea. Batzuk, fantasia nerabeak, fantasia hori okutzen dute. Ume bat, gainera, azken aldeotan itzortzen zertuela, alako neskak amazazpi urtekin algo mendiku da, eta bai aurrera dizkoa, horretako gauzak ez. Orduan, zer importantea den, hortan zintzegitea, eta esatea baita ere, gauza bada, pregnatu egitzea, eta beste gauza bada, umea izatea, ama izatea. Umeak eukibitzak egu, horreza da, gauza bada, umeak izatea, eta beste gauza bada, ama edo aita izatea. Horria oso desberdina da. Hortarako, ama eta aita izateko, oso, responsable izan arduz. Eta, jakin behar duzu, ume bat aurrera ateratzea, oso gariztia dela. Dena dakigu, zena gustatzen zezkigun, gure umeak aurrera ateratzea. Hori, hemen gaudenok dena dakigu, ze gariztia dela. Baina, zure proiektua da, eta zuk onartzen baduzu, zuen harremazten proiektua, eta zuek erabakitzen baduzue proiektu hortan sartzea, konsekuenteak izan da. Horretxu petxo, zeke aurrera.
baina nerabe batek hori ez du, gelditzen da, romantizismo horta, handia, oztak zen eskak ez, osito mucho, horiko oso gogorra da, eta adina hauetan, ama izatea, ume batek kartzea miliontara, oso ez daguna beretzat, bere gazte denbora hori ez du lako bizituko, eta gehiago garatu behar du, ama edo aita izan arte. Ez da, bai, bagien gorputzak, bai, reglata, eta semena badakazue, baina ez dagoezue horrendik gaitasuna ume bat usteko, eta aurrera ateratzeko ez. Uste gauza hotaz asko itzeretak, gure agermunekin. Gero, bazen zagitea bizka bat, moriak. Nik uste orain momentuetan teknologia oso sartu da daukagu, gure mundua. Eta, lehen aipatu dut, batzutan zigor bezala konfiskatu ditu diagula mobiliak. Ni hortan ez nago ados, itzirik bezakegu, ikusi nola kudeatu hori, baina, klaro, hortarako, baita ere, pentsatu dugu, norberak, nola kudeatzen den hori. Afaltzen edo bazkaltzen ari bara, eta mobilia horregarien badago, eta pipi, eta begiratzen, horrek ez zer esan nahi du, ni ez nago den, edo hemen nago, ez nago guztiz denen. Orduan, ere hori, beraiek ere erabiliko dut. Orduan, ezin zaila eskatu, guk egiten ez dugu. Así que, konsekuenteak izan behar dugu, guk zerbait egiten badugu gela, besteak egiten badute, argi dago dugu. Edo, zerbait nahi badugu, landu, guk ere zerbait egiten dugu. Ningoratzen bai, ez guraso batzuk, DBH-re pasatzenean mutila, esan zuten, nerekin, mutukoan lanian egizen, eta gurasoan etortzen ziren, 15-etik. Eta, esaten zuten, bai, eske, jardenak, denak dakoten mugia, eta ez badiogu erosten, desberdina izango da, eta nik esaten zuten, zuen iruditzen zen behar duela, eskola etxe ondan dago, lagunak hor ikusten, eta zuek ere badazu, eta telefona, bai, desberdina da, esker, azkenean, olentzerotan, ekarri izan. Gero erabiltzen zuten, hori, suspenso bat, fuera, telefona, ez dakitzen. Ordu, ez dakit zuek txikitan erabiltzen zenuten kanta hau ez, baina, gure dekoran zen, Santa Rita, el que quita lo que se da no se quita. Santa Ron, el que quita es una ron. Pues ez du begira, no izan dik, kitatik erabiltzen. Eta hori oso sartuta daukan nik bat barruan. Zuk zerbait eman duzu, zure semeari, ez da zure aia, berea da. Orduan, erabitzu beharko duzu hori ondo erabiltzen. Txikitan ere jostailua, esaten diogunen. Ez baduzu jasotzen, zakarrontzera. Zu nor zara hori esateko, bere jostailua da. Orduan, igual, aldatu gimako duzu. Bueno, niri molestutu egiten dit, egoera honek. Eta orduan, guazen lagunduko izu jasotzen. Guazen bien arteak jasotzen. Orduan, bai, zuk ere lagundu egiten duzu eta nera berak. Ze eromena, ez? Ez dakit nola eramaten duzuen zuek. Zuen seme-alaben logerak. Hori lotuta dago eta ere, nola, txikitatik, esan bat egu gure egira barkatu behar. Horrela gauzarak zure dela honek molestatu egiten dugu, guazen jasotzean, hori hartu behin nolenago, hau jaso egin dugu. Hori landu bat duzu, gero, nerabeak baita egiten dute, jaso egiten dute. Nerabe guztiak ez daukate kaos bat, biedan. Asko bai, nik bete ikusten dut ere termometro bat bezala. Nera, batek, lodela, bali marauka, ipurdizkora, horrek esan nahi du, bere mundu, aparruko mundua horrela dagoela. Latinosak gara ekolegia. Orduan, lagundu egin behar dugu, kanpoko hori ere txukuntz.
Gero, agian berriro, desestrukturatuko du logela hori. Baina berriro lagundu. Batzuta esaten da, zure gela da, eta nik ez nahi sartuko zure gela. Hombre, nik hori, hain koste egiten zen. Etxea, bere garaien espazioa da, bai. Baina etxe bakoan dago. Eta etxean harmoni bat egon gara. Osintza, horrekin ezin dut. Beste espazio guztik, jasota bali malaude eta txukuna, ezin dugu, ezin dugu nerabe bat egin horrela, eta beti horretara behartu gabe, baina bai, esan ez, begira, zu zakit, agian gusturak zaude, horrelako, ezin dut horrelako desordenarekin, eta baina ezakizue izgertatzen zezuen, niri desordenak erotu egiten hau. Nago horatzen ez, azkeniko etxe aldaketarekin, bakizu ez zer bermudan zabat, niri, egun batean, emanzean Kristus bat, pero, nik esatzen nuen erotu egin zela, eta zen desordena, nik ezin nuen desordena urarekin. Gauzak bere tokian jarri arte eta armarioak izan arte eta hori dena, nik ezin nuen urarekin. Orduan, hori kosera duzuen, norberak zen, toleratzeko gaitasuna daukan, desordena. Ez dut, horrein toleratzea ez dut aipatu, oso importantea, bera, beste 3 puntuak eta baita ere horiek aipatu behar ditu. Orduan, zer toleratzen dugu, guk zer toleratzen dugu, gure lineak ere zer toleratzen dute. Nik beti esaten dut, munduetan egoteko behar ditugun elementuak direla. Frustrazioaren tolerantzia, itxaropena, itxaropena, guk sortu behar dugula momentan. Zako lintzateke, itxegiteko gaitasuna, hori berea da, pertsona batena, frustrazioa toleratzeko gaitasuna, itxegiteko gaitasuna, eta esfortzatzeko, lana edo esfortzatzeko gauzak lortzen. Bat mala, saluztu noizkoa den pelikula hori, baina ospalikoa da, Filo de Octubre. Filo de Octubre honetan, pelikula honetan oso ondo nik uste dela ikasgelan ikusteko pelikula. Zer nire ikusten da, izaten ditugu pelikula batzuk markatzen gaituenak bizitzan. Niretzat hori da. Eta hor oso ondo ikusten da ze frustrazioaren aurrean nola funtzionatzen duten nerabe batzuk. Gero, itxoegiteko gaitasuna, gauzak gaizkiatzera eta berriro altxatu eta berriro saiatzen zereka egiten eta berriro eta baina. Eta gero lanak egitea, hori ez dela lortzen. Goemana, ez gauzak lortzeko lan egin dela. Eta gero, adibidez, baloratzean etxean, importantea da baloratzea gure ume egin duten lana, esfuerzoa. Esateko diogu ume bati, zu oso inteligentea zara eta zer egin garen lortzen duzu. Orduan, horrekin zer egiten dugu, bere egoa puztu. Enkarri esateko diogu, pozik nago zurekin, lan asko egin duzulako, sairatu zerelako, hori gainditzen, ez du gainditzu, nik ikusi zaitu lanean eta zuten lan egin arren, ez dugu lortzen emaitza horan. Jarraitu horrela, ikusi duzu nola lortzen duzu batzutan demora gehiago behar dugu. Adibidez, horrein zuek zaudete oposizioak ez, batzutan, niko beratzen naiz, nire anaia zarrela, aurkeztu zerian, euskarako katedralerako, aurrenekoan ezun atera. Bigarrenean aterazu. Eta hori da, ez, batzutan, aurrenekoan ezaizu ateratzen, eta bigarrenean ateratzen duzu. Eta, kotxeko karneta, nik ez dut atera aurrenekoan. Eta hori, jende asko ez dugu ateratzen aurrenekoan. Eta berriro, baten gara autoeskolara, eta azkenean lortzen dugu.
hori da nire izotik importantiena. Batzutan, batzuek ez dutela gaitasunik aguantatzeko, ez gaitela horrengoan da ospa, egiten du. Ez jarraitu, ez ikusiko duzu zure nola lortzen dituzu gauzak. Lan eginez, ez dago besteik, lan eginez. Eta batzutan hori ere kosta egiten zaigu, hori lan zen joatea, lan egin behar bat, bizitza honetan lan egin behar bat. Eta pelikula honetan oso ondo ikusten da, eta ere irakasleen funtzioa zein den, eta nola lagundu diosaiok ez zuen ume bati aurrera joatea. Ez dakit ze esperientzia daukazuen zuek zuen eskolarekin edo ikastolarekin, ez? Egin bat irakaslekin. Batzutan, gura etxetikan etortzen gara, eskolara, eta orduan, beste mundu batea etortzen gara. Eta harremandu egiten gara gurekidekin, baina referentzia da irakaslea. Orduan, batzutan, ez dakit esperientzia hori sentiko duzu baina, pasuna batura batzuk usuari guztatu zeztigu, resulta que zergatik, oso ondo konpontzen nahi zelako irakasleekin. Eta hori, ikasten dut berak ematen duten guzti hori. Irekitan nago, harreman nola daukat, eta hori, berak ematen ditena, dena hartzen. Hau zen importantea den, eta pelikula hortan ere ikusteeta. Orduan, nik usteet batzutan esaten dugula, ez dago irakasleen munduan ez, ez dakat nik ez dut zertan zinbiat lagundu, nik ez nuke hori izan da. Eretzat, gurasoak oso importantea dira, baina baita ere, gero, beste momentu batean irakasleak. Eta batzutan, gure bideak gero ikasketetan, horrela bideratzen ditugu, irakasle honek ondo erakusten zidan material, irakasle hona zen eretzat, eta gustora eta igual hortikan noa. Azke, horregatik, ikusten batzutan genitzen zaigu irakasleak ez direla importanteak, oso importanteak dira. Begira, irakasle liburu bat dago, Guatara gutxi izan, autore hau deskubritu nula, eta bat duzue hartu. Da, la hora de clase. La hora de clase eta da Massimo Recalcati. Ez da gintu, hau, Lacaniano bat da. Eta batzutan, Lacaniano ezaile guzti zen, ulertzen. Ez da gure jarraitu irakurtzen. Oso interesantea. Neri asko gustatu zitzaidan, behin, gizon honek hitzaldi bat eman duzu, eta hitzaldi hartara joan zen bere unibertsitateko izandako irakasle bat, filosofia ikasi zen honek. Eta, gero agurtu zuen, bukatu ondoren agurtu zuen eta esan zion. Ya me habían dicho a mí que tú explicabas el psicoanálisis hasta las piedras, que te podían entender hasta las piedras. Y es verdad, la verdad que era mi función. Mira, yo cuando doy una charla, una conferencia, siempre pienso en el niño que yo fui y cómo me costaba a mí entender lo que me explicaban. Entonces ahora me pongo en el lugar de ese niño e intento explicarle de forma que puedan entender. Izuari gustatu zitzaidan hori esan nika. Eta egoria da, batzutan, lehen batean, hitzaldi batean, ponenteak esaten zuen. Ezin dugu, ezin dugu psikoanalizisa hitz arruntakin esplikatu, ez dela vulgarizatu edo ez da nikola esatatu. Eta nik egin hitzalik duka esan, zeratik, pelikula jaten eranean ere, potoloak erabiltzen dizkigu tenean, esaten dugu, zergatik ezin dugu hori izan beste hizkuntza, nik ulertzeko moduko hizkuntza bat. Hori eskatzen dugu, nik uste harreman emozionaletan eta gizakiak dauzkan harremanetan, nik uste itzen dezakegula funtzionamendu mentalaz, itzen dezakegula hitz normaletik, ez dugula hitzen dira. Horiek korporitzapena. Jende artean egoteko, uste dutzen dezakegula.
eta zer gertatzen dut zegoen, hor, denbora guztian hor gaude, gure umekin, gure bikoterekin, gure lanarekin, denbora guztian harremantzen. Eta denbora guztian ari gara. Ez badakate frustrazioko toleratzeko gaitasun handirik, beti azarre, beti prosta, ez daktzen. Hori, bai, etxean, bikoterekin, umekin, lanean, gurasoekin, hori, beti gertatzen zego, eta oso importantea da, nola, kudeatzen ditugun gauza guztiak, eta, hartu behar dugu, beharrezkoa direlako, bizitzeko batzutan, joate batean horrela, eta, esaten zuten, bai, psikologo, eta jogo, porque, normala da, bakoitzak, bere bidea apuntu bat du, baina, zer importantea da, zuk, ez bazaude ondo, edo gure umeak, ez badaude ondo, bide horik jatzea. Baina begira, nik esaten du beti, gure psikologo sartu behar dugula, importantea beti gurasoak. Gurasoak dira. Orduan, profesional bat sartu behar du, mundu hortan, gurasoak ezin dutenean pentsatu, ezin dutenean ulertu, orduan bai, eta nik asko, badakizue, nik lan asko egiten du gurasoekin. Ume bat ikusi horretik, batzutan ez dut umea ikusten, batzutan gurasoekin lan eginez, gauza bideratzen dira. Niretzat gurasoak zareten importantena, harreman hartan. Guk sartzen gara, ezin da. Eta nire aletan, ze gauzak eduki behar dira kontuan profesional batena jateko. Rebeldia hauek eta horrela, nik usteet, hobe dela gurasoak jatea laguntza behar dugu ume hau ulertzeko. Bestela, nerabe bat, tratamentu bat eramateko, diskoterapia bat eramateko, esatu behar dugu, guk ezin dugula egoera horrekin, baina baita ere, berak dauzkan ezaugarriak. Ume honek, toleratzeko zeraitasuna dauka. Gero, kulpak beti kanpan uzten ditu, enbidiozua da. Gero, elementu destruktiboak eta auto eta destruktiboak nola dut. Horiek batzutan, esan dezakegu goizu, hau gehiagizkoa da, hau ez da, hain normala, orduan guztiak laguntza eskatu behar. Hor zer betertatzen da. Baina, nik esango nizueke, hori gertatzen denean, normalki hori garatu dela etxean zerbait gertatu delako. Edo gertatzen ari delako. Momentu enten, egoera, bizitza zaila da. Bai harremanetan, zenbat bikote daude ganduta, eta hori ez da errexak, duetzat, guretzat, banantzea da onena. Esaten duzu, beste lan ginen, gaizkin noa, eta egin behar da. Baina, klaro, gure umei hau asko gustatzen zaila onartzea. Orduan, beraiek gustatuko litzaike beti, gurasoek aintzat ama beti elkarrekin egotea. Etxera joaten direnean, kaixo, eta horrek nintzea. Beraiek joan ditezke, beraiek gurasoak horrein. Batzutan hau ezinezkoa da. Eta orduan, importantena da beti intzegitea. Begira, egia gogorra izan arren, hobe da egia jakitea. Eta egiarekin, lagundu egin bako zen gero, nahi gabe gori uste. Baina egira importante bat. Gezurrak dira, bion, erabiltzen beten autore bat, esaten du. La mentira es el veneno de la mente. Eta, hori, oso ondo, niri gustatu zitzaidan niekin, engoan, Woodlinen pelikulan. Seme bat, hori, universidadean zaudena, baina horrenko urtean, beti karrera saldatzen zuen, ez zuen bere bidea aurkitzen, da horrela. Eta momentu batean, ez zuen, zuen. Eta jolasten zuen, poker eta dirua horrela ateratzen zuen, etxekoak oso beratxatzen ziren, baina berak horrela ateratzen zuen dirua. Bide
erresionetatik ona zen pokerrean, eta orduan diru pila irabazten zuen. Eta momentu batean, bera amak festa bat egiten du, eta bera, klaro, neska batekin joan zen Nueva Yorkera, baina neska hori litroetan egiten da bera asuntotan, eta esaten du, jo, amari, ikusi naute, hemen nagoela Nueva Yorkek, eta etxera joan beharko dut festera. Eta horren, esaten dio, neska bati, esaten dio prostituta bat zer, eta estan di, eta esaten dio, jo, nik ordainduko izukain beste laguntzen adiazun ere gurasun etxera. Baina, amak tabarik egin zion, ez zela bere entregaia hura, beste norbait zela. Eta orduan, egin zion, xeriara ziren zen, te tengo que contar algo. Eta beti gezurretan egon zen, eta egia kontatu zion. Ni ez da ikusten nola joan mutil hauek, baina nik pensatzen dut, ja, mutila baldatu egin zer, zergatik. Bueno, gezurretan zegoelako, eta orduan ezin zuen bere bizitzarekin gezurra hartan bizitzen zen. Eta adian, hori dela eta ja aurrera joango zen. Ez importantea den egia erabiltzen. Gure umekin. Gogorren zanarre. Bestela kalte egiten diolako, egiten diogulako. Bueno, ibak izue, azten ez hitz egiten eta ez nizte ditzen. Importantea da, zuek orain, a ber, ze gauzak, etorritza ez dizuen burura, ze gauzak nahi dituzten. Komentatu edo. Zuek gauzak. Bestela, zuek jartzen nahi zen. Bai. Bueno, batzutan, igual, edo guk funtzionatzen dugula modu bat da, eta zaten dugu, hola kudeatu dezaket. Nik uste da ikan egin behar dugula, gure buruari. Hau, honekin zer egin dezaket. Hau oso importantea da, eta baita ere gure zenekin ere batzutan etortzen dira, abei honetan ere ematzen da, hain hauetan ematen dira, bulenean eta gauza hauek. Bueno, bulenean egin aurrean, egiten ere gauza dauzkat, beti galdetu behar dugu, pentsatu behar dugu, ze ikusirik dauka ume honek gertatzen zaion honekin, eta gure baita ere, zerbait gertatzen da zaigu, gabilanean edo horrela, galera hori egin behar dugu gure buruari, ze ikusirik daukat nik gertatzen zaiten honekin. Zerbait, batzuik ez dira inoiz bulimia egiten, beste batzuk da. Lehen aipatu dizueten motiko hori, modila hori urtekin menziotena, hori ere torri zen eskolan bulimia egiten zutenako. Eta badakizu ez ikusi zaukan belak. Nik zen harrikuta nola tratatzen zitu besteak. Eta baita ere ni batzutan, utxe egiten nien duen, buf, eta hitza jartzenen, begira, momentu honetan nola tratatu nauzun. Utxe egiten didazu. Eta, klaro, zu ez bazara atxerimea zure kidekin, zergatik besteak izan behar dute atxerimea zurekin. Ez, zu atxerimea izan behar duzu. Hori, nerabeak eta guri ere gertatzen zaigu gure lagunekin, gu ez bagara atxerineak, zergatik egin zer behar du beste atxerinean ere. Hau, toma indaka bat da. Harremanetan reziprozidadea dago. Eta ez badago reziprozidadea, harreman hori hautsi egiten da. Bai bikotean artean, umekin, gure umekin ez zen diago estatu reziprozidadea. Gure harremana nuekin da unidirezionala. Horrela. Enkabio, lagunekin eta bikotearekin reziprozidadea. Beti batek emaken bat eta besteak ez badi honekin, bat aberastu ditetan eta besteak pobretu. Eta azkenean, harreman hori hautsi egiten da. Ezin hori aurrera eraman. Bai, bikotean ere hori askotan ikusten da, ez? Hortan, begira, dago niri bizuak gustatzen zezkiten bi ipuin.
el príncipe feliz y el amigo fiel. Eta hauek daude liburuxka batean Oscar Wildenak dira, eta daude el príncipe feliz y otros cuentos. Hor oso da ikusten da, zer gertatzen da, zure burua ez baduzu zaintzen eta zure bidea ez baduzu jarraitzen. Hori el príncipe feliz. Eta bestean, el amigo fiel ikusten da reciprozidadearena. Claro, zuk beti baduzu, eta besteak ez badizu maitean, azkenean besteak, eta zuk, hau adibidez hil egiten da, ez? Hil egiten da, niko lurtzen dut ere, harremanak hil egiten da. Orduan, gauza hauek oso importanteak dira bizitzeko, nik uste hauek ez ditugula bazter batean ontzi, batzutan hain lanpetuta gaude, zentu pentsatu, baina denboratu behar dugu hortarako, pentsatzeko eta ez dugu aipatu ere aspergarren aurrementu edo, nola, aspertzen diren guremeak eta gu batzutan aspertuta gauden, ez? Eta, kikimoak direnean, ze lanak hartzen ditugu, ekintzak antolatzeko, zerbetetan egoteko, ez da beharrezko, umeak, esaten badute aspertuta nago, bueno, orduan pentsatu zer egin dezakezun, ez baduzu aspertu nahi. Eta, bueno, zerbait etorriko zaizu, lururatuko zaizu. Hori lasai datu. Eta, bueno, eta ez dela txarra aspertza. Beste gauza bada, hori balin bada, bizitzeko modu bat. Hori ja beste gauza da. Batzuk, edo demora guztian, aspertuta apatia, zauket kuriosidade, hori ja, zer bada. Ikuste baduzue, zuen semeak, adina hauetan gertatzen da, ez? Asko aspertzen dela, dagoela, ez daukela interesik ezarrekatik, ez du lagurikin atera nahi, hombre, hau kontu, observatu ginako duzuen. Eta, gero, observazio hori pentsatu eta erabaki bat hartu. Baina, pentsatu behar duzuen, hau asko luzatzen bada. Momentu batean aspertzen delako, ez da larrik, hori, ez da txarra, ona da. Baina hori luzeroan gelditzen bada, hori arriskutsu. Horrek zer esan nahi du, bizitzak beretzat ez dakala zentzurik. Apatia eta kuriosidade eza, eta klaro, kuriosidadea beharrezkoa da bizitzeko. Eta oso interesantea da bizitza, baina kuriosidadea auki behar dugu. Irutzen bat zaigu bizitza dela, horrela, klaro, gure umeak ere hori jasoko dut. Ze importanteak zareten edo gera gurasoak, ez? Unen aurrean. Eta, bueno, eta doloarena ez dut egin katu, doloak bizitzaren zehar egiten baten gara, horren hauek zuen zurten umeek tokatzen zaie hautzaroari agur esatea. Baina batzutan, aldebete batzuk garatzen dira eta beste batzuk ez. Orduan, gelditzen dira hor, batzutan, duetan ere esaten da, mas adolescentek enosake, ez? Hori nire gertatzen da, agian lan munduan oso ondo kokatzen dela, enkabio beste arlo batzutan, harremanetan edo, igual, gelditu dela han, eta ez dela garatu guztiz. Zer importantea den, guztiz deno batzutan, ez gara perfektuak, eta hori betzuz ez dugu, gure gauzako bidea. Baina hortaz jabetzea, importantea da. Hori txikioa, horren zezkan, amaret. Baina, eskaturaz oso zarretorren zen. Eta, ordu, esanik esan dion, badirudi, larraitz du izena, badirudi, larraitzen alderdi batzuk horrendik ez ere bailitxe gure dontara. Eso, aldatu egin bere jarrera. Oso zarretza, hori esaterako, beste modu batean. Txorraka da, dirudi. Baina, jartzean, jartzea hitzetan, nik pentsatu nuen zerbait, nahikoa izan zen beretzat. Ze importantea den hitza.
Zuei, okurritzen zen zuen hori gertatzen zaiola. Ez dago esaten, utzen esan baka, zakitzen. Iruditzen bezan zuen, agian, lagunekin asarratu zara. Zuei iruditzen bezan zuen, esan. Agian, beti horrela, agian. Ez esan, hori gertatu zaizu, zakigulako. Baina, agian, edo agian, eskolan zerbait, ikastolan zerbait ezkertzea zaizu. Agian, beti agian. Ez zintzaile, eta horrein gutxiko, agian honetan, ez zintzaile esan, hau gertatzen zaizu, hau, ez lan, hitz egiteko modu hori, agian, baliarri izan ekikikoki, nerarekin izan behar dut dena, bueno, bazen, hau horta zintzelin behar dugu, agian, horretak den gauzean, gure ikuspuntua, baina ezin dugu zapaldu benaien ikuspuntua. Eta respetatu behar maiztabia, bere ikuspuntua hori. Nire bide guztiarekin eta nire motatzen zuen. Claro, zuek orain zaudet bizintzen egoera hori, eta orain nire kantatzen behar da, eta zuen egin, ez dela zakatzen zurik. Horregatik denak egoera guztietatik zerbait ikasi dezakegu. Nik horregatik esaten zuen pelikula bat, edo novela bat, beti laguntzen dugu, gure funtzionamentua, izatean funtzionamentua ulertzen. Eta batzutan, pensatu ez ditugu gauza horiek, gure batean, liburu batean, ikusten dugu. Novela batean. Oso importantea da, iriketa egotea. Beste da, gure bizitza, mugatua da. Bai, beste ez, eskertu, Rosearen itzatiko xoa. Zatik zerbaitetako baldo izango duzuen. Bueno, gero, nik beti esatzen dut, esan dut, norbait bati, ondo, etorri behar zailo, helburua betita dago. Nik uste dago ere, irakaskuntzan ere, nik uste dago eko behar delatzen. Batzutan, bako esaten dut, norbait balio izan balio, zure lana beteta dago. Gaina, klaro, ikasketatan, badokiu, zer gertatzen den. Ez da, zure etxean ere bai, berdin gertatzen da. Batek eman dezakela, baina beste, irikita egon behar du, hartzeko. Ez da duzu hartzen, hor, berutzen. Justu hortaz, zegiten egon gara. Herentziataz. Herentzia baino, baloren herentzia, ez da, diruari bat, oso dotortzen da, oso dotortzen da. Guraso, falta direnean, eta etortzen zaizunean hori, eskertzekoa da. Osa, lo siento mucho, gaina eskertu gena zaila. Baina baita ere, gurasoen gandik ikasi ditugun gauza hori. Batzutan, eta, digo batzen naiz, neska bati, esan niola, bueno, berak esan bere aman hiltzen, eta esaten zuen, nire amak bezala egin nahi dut, etxean zegoen, otordurnek nire amak bezala nahi ditut egin. Esan, bai, zure amak bezala, edo zure amak erakutsi dizun hori hartu duzu eta zu. Eta orain esaten du, orain egiten ditu gauza batzuk eta nire amari ateratzen zitzaizkio, baina hobetago ateratzen zizkit. Ze ondo ez? Hartu du amak ematakoa eta hobetu egin du. Ke maragila. Horregako gauzak ez batzutan, deneko daukazu, esperientzia hori ez, nire bezaloan amarekin gehionez, Andre neskak amarekin, eta mutiak entzakin, nola, ama, bueno, pelma bat, eta gaina, erru guztik bere atzera. Gambio orain, uneak izan dituzunean, agian harremanak aldatu egin da,
bestea, harreman bat ekitzen da amarekin. Zer gauza, nire lau, oso interesante erutzen zen. Nola aldatzen dugu, eta urbildu egiten dara. Arien bat izaten da, hau dut egitzen eranean, eta honek izaten ditugunean, ama, gotan gara berriko, amaren gara. Zer politia. Interesante egitzen zen, izakiari gertatzen zaizki, gauza hoik ez. Bueno, badakizue. Non nagoen eta nahi duzen arte. Nik gustora egon naiz, gaina jartzen naiz eta naiz izkik isiltzen, eta gauza bat esan behar dizuet. Bera, lehenkoan, lasai autoren nintzen. Eta horrenkoan, gero esaten lanean nago nera bekin, badakit zer dagoen, baina, zakizue, zenbat liburu berriro begiratu ditudan, esaten mata, bueno, eska, eta azaude, azu, baina, zua, kosta zait, eta gero, esperienzietaz gehitzen egiten da, nik uste, hau oso importantea dela, ikasten begura, hauek nik erabiltzen dituten, autoreak Metzer eta Bion, dira, Metzer esaten du, se aprende de la experiencia, Bion esaten du, se aprende de la experiencia. Baina baita ere, Metzer esaten du, la experiencia solo no vale para nada, y la teoría solo no vale para nada. Hay que juntar teoría y experiencia. Eta horrela, garatzen joaten gara eta aberazten. Eta bueno, horregatik, ez zen importantea den, hausinatzea, zuek daukazuen harremana, zuen honekin, konpartitzea bikotearekin, izan hau, nola egin dezakegu, hau, erantzuna eman dit, eta zuk nola ulertzen duzu, zer esan beharko bainoak, hori den, oso potentea da. Nik uste, nire abezaroa oso potentea. Interesantea, baina batzutan, hor gelditzen dira, batzutan ez dira, batzuk jaten dira, ezer gertatu ez balitz bezala, eta handiak beti daude hor, eta gero, beste batzuk hor gelditzen dira, zean ez direla, azten inoiz, eta gelditzen dira etxean, gure esan ondoan, eta desgraziatu batzuk dira. Ezin dutenean bizitzarekin aurrera joan. Rabio, gure umeak ikusten baditugu, badi joaztela, ez barria da. Metzer esaten du. Tenemos que cuidar a nuestros hijos de forma que cuando sean mayores anden por el mundo como si anduvieran por casa. Zer poliki. Zor, mostatzen zezkin derika zaudiek propio. Eta zer ondo, horren ikustea badi joaztela. Zer ondo. Alasek. Bueno, hemen bestela, ez